uste baino denpora gehiago daukagu, beraz, saiatuko gara ero laburtzen, ero azkarrago egiten. Aziko naiz aurkezpenekin. Hemen Maikide, Ainara Rekalde, aurten hirugarren kurtsoko ikaslea, eta iaz bigarren kurtsoko praktiketako ikaslea. Eta ni Begoña Arrasti praktiketako, ero praktikun bateko tutoretako bat. Egia esan, aurkezpen hau parentesi moduko bada jardunaldi hauetan. Eta diot parentesi moduko badela, hemen ez delako aurkeztuko moduloko lan bat. Hemen ez da aurkeztuko taldean egindako lan bat. Eta ez dugu aurkeztuko ikasleak burutu duten lan bat. Hemen azalduko duguna, izango da lan individual bat. Irakasle izateko ikasketetan, bigarren kurtsoko ikasleek egin behar dituzten praktiketako tutorizazio eredu bat. Ero tutorizazio proposamen bat, neurea, nik burutu dudana. Eskolako praktiketako batzordeak egina du praktikun baterako plan orokorra. Eta izenak esaten duen bezala, orokorra da, errealitate askotara egokitu behar delako. Baina gero, tutore bakoitzaren lana da, plan orokor hori zehatz bihurtzea, gauzatzea, burutzea eta lurra hartzea. Eta lurra hartze horretan, tutore bakoitzak aukera bat egiten du. Bere proposamena, ero bere eredua egiten du. Eta nik hemen aurkezten duena da, nik egindako eredua. Hau da, plan orokorrean oinarrituta, nik nola gauzatzen dudan plan hori nire taldearekin, nire ikasle taldearekin eta nire eskoletan. Eta nirea delako eta kontrastatu gabe dagoelako, ba, eskertzen dut hemen egoteko eman didazuen eskaintza, ero egin didazuen eskaintza, horrela bi gauza lor ditzakedalako. Alde batetik, zuen oharrak eta iradokizunak eta kritika jasotzea hobetze aldera, eta beste alde batetik, norbaiti interesgarria egiten bazaio eredu hau, ero eredu honetako zerbait baliagarria egiten bazaio, ba, partekatzeko. Jakin dezazuen, zuena ere badela proposamena. Azpizen bat jarri diogu aurkezpen honi, eta da ikaslea abia puntu. Hori begibistakoa da, irakasgai guztietan ikasleak izan behar du abia puntu. Baina esango nuke, praktikumean, ero praktiketan, hori nabarmenagoa dela. Alde batetik, ikasleak gure eskuetatik joaten dira, beste ikastetxe batzuetara joaten dira. Badituzte beste tutore batzuk, izan ditzakete beste gidari batzuk ikastetxeetan, alde batetik. Baina beste alde batetik, gure ikaslea joaten dira esperientzia berri batera. Joaten dira esperientzia ez ezagun batera. Eta askotan joaten dira beldurrez eta kezkaz. Badoaz benetako ikastetxe batera, benetako umeekin lan egitera, irakasle gisa lehen aldiz bizitzan. Eta horrek sortzen die urduritasuna, beldurra eta kezkak. Alde horretatik, kezka hoien aurrean, uste dut tutoreok erantzun behar dugula. Guk babestu eta lagundu behar ditugula ikasleak, kezka hoiek ero lasaitzen. Aurkezpen hau antolatu dugu hiru fasetan. Alde batetik, egonaldiaren aurretik egin beharreko lana. Eta hor, bi urte hauetan, iaz hasi zen plan hau, iaz eta aurten egin dugu ikasleen kezkak zeintzu diren atera. Kezkei buruz hitz egingo dugu, eta gero tutoreok kezka hoien aurrean, nire kasuan, zein den proposatzen dudan tresna. Eta da, ikastetxetan bilerak egitea eta ikastetxetan informazioa jasotzea. Gero ikusiko dugunez. Egonaldian zehar, garrantzitsua da ikasleek egin behar duten lana. Ze bete behar egin behar duten. Bai ikasgelan eta bai ikasgelatik kanpo. Hortaz ere hitz egingo dugu. Hirugarren fasea da egonaldiaren ondoren. Hau da, txostena. Ikasleak egin behar du txostena,
eta egin behar du egonaldiaren valorazioa, hortan zentratuko gara. Hiru fase hauetan laguntzen digute formazio ikastaroak eta mintegiek. Eta orduan azalduko du zelan egiten den formazio ikastaroan eta zelan egiten dugun mintegietan. Eta bukatzeko ikusiko dugu iazko ikasleek tutorizazio proposamen horri egindako valorazioa. Hori izango da aurkezpenaren eskema. Hasiko gara ikasleen kezkak ezagutzen, hori baita nire ustez lehengo abia puntua, gero jakiteko kezka hori nola erantzun, eta ikasleen kezkez hitz egiteko aproposena ikasle bat denez, ba, Ainarari ematen diot hitza. Entzuten da. Bai, ba, bueno, guk praktikum bataren hasieran ba, pila bat kezka genituen, txekula ez garelako egon ikastetxe batean, eta aurkezpen honetan kezka asko ageri diren arren, ba, bueno, gero esperientziarekin uste dut ja praktikum birako, ba, ja, hemen agertzen diren kezka asko ja desagertuko direla eta ez direla egongo, eh? Kezka hauek atera ditugu ba, formakuntzan eta mintegietan egin genuen ariketa batetik, eta ariketa horretan egin genuena zen, ba, bakoitzak zituen kezkak idatzi, gero denen artean eztabaidatu eta komentatu, eta saiatu kezka horiei ba, irtenbidea ematen, ez? Kezkak hiru multzotan banatu ditugu, lehenengo multzo honetan agertzen dira izan genituen kezka praktikoak. Ikastetxean egongo ziren egoerekiko zalantzak edo, ez? Hoietako bat zen lehen eguna, ba, kezkantzen gintuen lehen egunean ara iritsi eta ze ordutan joan behar ginen, nork egingo zigun kaso, norbaitek egingo zigun, zer egin. Gero beste bat zen irakasle espezifikoena, ba, gu gelan egon eta ingelesa edo musika edo gorputzezik eta tokatzen zenean, ba, guk zer egin behar genuen, eh? Gure irakaslearen alboan egon edo joan musikara ikaslekin edo hori zer egin, ez? Eh? Gero baitera irakasleak aixo jartzen bazen, gure irakaslea adibidez, eta ez badoa eskolara, ea gu joan behar ginen edo ez, eta joan ezkero zer egin han. Ez izan gabe erreferente hori, eh? Gero baita ere beste irakasleren bat gaixotzen bazen, ba, guri esan ezker ordezkapenen bat egiteko, joan behar ginen, ez, zer. Patioan egon behar bagenuen zaintzan edo ez. Ba, bazkaria, zer bazkaldu, norekin, noiz. Eta ibilaldiak, ba, ibilaldiren bat tokatu ezkero praktikaldian, ba, gu ere joan behar ginen, edo ez, edo. Beste kezka multzoa da, ba, gure rolaren ingurukoak, ez? Guk ikastetxean egin behar genuen paper horren ingurukoak. Eta lehenengoa zen, ba, klasean nola egon. Iritsi ara eta eserita egon, non eseri, edo zutik egon. Eta horrekin batera zer egin. Ba, irakaslea azalpenak ematen ari den bitartean, isilik egon behar ginen, umeekin, umei laguntzen, ez? Gero, kezka handi bat zen baita ere, klaseak eman behar bagenituen edo ez. Azterketak zuzendu behar bagenituen. Umeekin nola jokatu ere bai, eh? Eta ba, hori, horrekin lotuta gure parte hartzean orainokoa izan behar zen. Adibidez, ikusita ume batek jarrera desegokiak zituela, ba, guk parte hartu genezakeen hor, edo ez, edo irakasleari utzi, edo... Azken finean duda guzti hauek laburbiltzen dira, ba, azken horretan jartzen duenean, ba, gure kezka zela ba, ea praktiketarako prestatuta geunden. Edo gai izango garen eskatzen zaigun guzti hori ondo egiteko, ez? Eta azken multzoan kezka akademikoak daude eta kezka hauek ja gehiago daude lotuta ba, gure unibertsitateko lanari. Eta lehenengoa zen, ba, klasetako lanaz aparte, egindako behaketa hori, nola jaso behar genuen, non apuntatu, eta baita ere ikastetxetako irakasleek zer baloratuko zuten,
gure lanaren inguruan, eta azkenean txostena, ez? Azken produktu hori nola idatzi, horrek ba, gure kezka handi bat zen, azken finean ba, hori garrantzitsua delako gure praktikumean, ez? Hori da ebaluatuko den gauza garrantzitsuetako bat. Eta horiek dira gutxi gora bera kezka guztiak. Bueno, ba, kezka hauek abia puntu, ni pentsatu nuen, bueno, nola erantzun kezka hauei. Eta iruditzen zait, hau oso errez, kezka hauei aurre egitea, oso errez egin daitekela informazioa jasoz, ikastetxearen informazioa edukiz. Horretarako, ni planteatzen dut ikastetxera joatea, hori praktiketako plan orokorrak ala egintzen du, bizitaldiak egin behar direla eskoletara, baina ni planteatzen dut bizitak norekin eta zertarako. Eta nire ustez, bi bilera desberdin egin behar dira. Bata, zuzendariarekin eta beste bat tutorekin. Zuzendariarekin edo ikasketa buruarekin zertarako. Alde batetik guk informazioa emateko. Informazioa zertaz, ba, praktiketako planaz eta ikaslearen bete beharrez. Praktiketako plana badakigu ikastetxeek badutela. Badakigu gure eskolak, eskola guztiei bidaltzen diela praktiketako plan orokorra eta zuzendari guztiei badutela eskuartean. Baina baita ere badakigu irakasleako oso lanpetuta daudela eta beste zeregin asko dutela gure praktiketako plana arduratzeaz aparte. Orduan, uste dut, garrantzitsua dela gu eskolara joatea eta zuzendari ero ikasketa buruari azaltzea haiei dagozkien puntuak zeintzuk diren. Adibidez, eta hemen ikusiko duzue, Ainarak planteatutako galdera batzuei edo kezka batzuei erantzuna badagoela. Adibidez, ikasle espezifikoekin ez dute egon behar, hori zen bere galdera bat. Hori praktiketako planean badago, baina zuzendariak eta tutorek jakin egin behar dute. Gure ikasleak tutoriarekin egon behar dute, ez irakasle espezifikoekin. Bileretan eta klaustroetan parte hartu behar dute. Irakasle gisa joaten dira eskolara. Beraz, irakasleek egiten dituzten zeregin guztiak egin behar dituzte. Klaustroan parte hartu, bileretan, koordinazio bileretan, formazioan egon behar dute, irakasle jasotze duten informazioa haiek ere jaso egin behar dute. Ordezkapenik ezin dute egin. Haiek dira praktiketako ikasleak eta beti izan behar dute aldamenean tutore bat. Ezin dute ordezkapenik egin. Horan, eta bueno, puntu gehiago ez naiz luzatuko. Baina naiz eta ikastetxeek ezagutu teorian, gero, momentua hurbiltzen denean, ez dakizkite gauza, horiek ero astu egin zaizkie, horiek azaldu egin behar zaizkie. Eta gero informazioa eman behar zaie ikaslearen bete beharrez. Zertara doaz gure ikaslea praktiketara, zer egin behar dute. Zer egin behar dute gelan, zer egin behar dute gelatik kanpo. Egin behar dute behaketa aktiboa. Baina egin behar dute nire ustez taldearen ardura hartu, hainbat momentutan. Egin behar dute informazioa jaso, eta hori oso importantea da. Azken finean informazioa jasotzen dute zuzendariaren eskutik, ero ikasketa buruaren eskutik, hori jakin behar du. Eta gainera jakin behar dute ikasleek ikusten duten guztia era kritikoan aztertu egin behar dutela, horrek dakarrenarekin. Baina informazioa eman bakarrik ez, nire proposamena da informazioa eskatu. Eta hemen bai, konpontzen direla, ikasle dituzten kezka ero galdera asko. Informazioa eskatu, zertaz, ba, puntu batzuk oso praktikoa dira, ordutegia, oso gauza tontua dirudi, baina oso importantea da. Ikasleak egin behar du irakaslearen ordutegia, eta ikastetxe guztietan irakasleek ez dute ordutegi berbera. Batzuk 9:00 sartzen dira, beste batzuk 8:30, batzuk asteazken arratsaldetan libre dute, beste batzuk ordu batetatik hiruetara formazioa dute, eta hori ikasleak aldez aurretik joan baino lehenago jakin behar du bere bizitza antolatzeko, eta gero sorpresak ez egoteko. Baina gainera ezagutu behar dugu zein den ikastetxe horretan aurrera eramaten diren proiektuak. Hala, zertan dauden, ze proiektu ari diren burutzen. Jakin behar dugu ze formazio ari diren jasotzen irakasleek azken finean ikaslei esan behar diegu. Bera, zu ikastetxe honetan informazio hau jasoko duzu asteazkenetan ordu batetik hiruretara. Eta gainera ezagutu behar dugu zeintzu diren ikastetxe horren ezaugarriak. Ikastetxea ezagutu egin behar dugu. Jakin behar dugu zerk egiten duen berezi ikastetxe hori. Hau da,
egon daiteke ba ikasle mota, izan daiteke egiten duten berrikuntza metodologiko bat, hainbat gauza, ikastetxe guztiak dira desberdina, bakoitza ditu bere ezaugarriak, eta guk ezagutu behar dugu zeintzu diren ezaugarri horiek edo zein den nortasuna, ikastetxe horren nortasuna. Gero, jakin beharko genuke zerbait antolaketaz, nola antolatzen dira ikastetxea, eta zein zen, zein den egiten duen kudeaketa administratiboa, ekonomikoa eta akademikoa. Nire ustez, guk tutoreok informazioa jasotzea oso importantea da, jakin behar dugulako nora bidaltzen ditugun ikasleak. Jakin behar dugu nora doazen, zerekin egin behar duten topo, zer aurkitu behar duten ikastetxe horietan. Alde batetik hori. Beste alde batetik, gero ikastetxearen behaketa egin behar dutenean guk ikastetxea ezagutzen badugu, baditugu pistak ikasle hori gidatzeko. Zateko, mira, zure ikastetxean bada gauza bat oso interesgarria, aztertu beharko zenukena. Bueno, ari garaia pistak ematen, esateko zertan jarri behar duen arreta berezia. Nik uste dut tutoriaren papera praktiketan dela ikastetxearen eta ikasleen zubia izatea. Eta zubi horrek sendoa izan behar du. Sendoa izan behar du, praktikaldia ondo aprobetsatu izateko, eta nik uste dut horrek ere lasaitu egiten dituela. Ikusten dutenean, bueno, badaki nora noan, badaki zer egitera noan, badaki zer aurkituko dudan, horrek ere, agian kezka guztiak ez dizkiek entzen, baina lasaitu egiten ditu. Beste bilera bat egiten da tutorekin. Erori da bintzan, nik egiten dudana. Tutorekin bilera bat, zertarako? Ba, kasu honetan ere informazio emateko, zuzendariari eman diogun informazio guztia tutori ematen diegu, ordan, praktiketako plana aurkeztu haiei dagozkien puntuetan, eta gero ikasleen bete beharrak azaldu eta zenbait kasutan adostu egin behar ditugu. Tutoreekin negoziatu behar da, bueno, nire ikasleak etorriko dira, baina ez dira egongo hemen behatzen bakarrik. Nik eskatuko diez zerbait egitea, parte hartzea, taldearen ardura hartzea. Eta hori azaldu behar da eta hainbat kasutan adostu egin behar da. Eta gero adostu behar dira ebaluazio irizpideak. Praktiketako plan orokorrak badauka txosten bat, tutoreek bete behar dutena, ebaluazio irizpideak ebaluazioa egiteko, baina oso luzea da, item asko ditu, eta agian adostu behar dugu ze itemetan jarriko dugun lehentasuna, ero zeri emango diogun garrantzi gehien. Baina tutori ere nik informazioa askatzen diet. Eta informazio hau niretako oso baliagarria izan da. Nik eskatzen diet, ea zer nolako praktiketako ikaslea nahi duten. Zer nolako jarrera eskatzen dioten praktiketako ikasleari. Hori alde batetik eta bestetik eskatzen diot, ea ikasleak zer egin dezaken. Hau da, zertarako ainarak aipatu du. Ikusten badute ikasle batek arazo badaukala, ero zalantza badaukala, lagun dezaiokete hurbil daitezke ikasle horrengana edo ez, hori da bakarrik tutoriaren funtzioa. Bueno, hortaz guztiaz hitz egiten da tutoriarekin, eta zan, bueno, ze jarrera nahi duzu ikaslearen partez, eta zer egin dezake. Eta adibide gisa ekarri dut, irakasle tutorek bi arlo hauetan, lehenengo arloan hobeto esan da, esaten dutena. Irakasle tutorek hitz egiten dute, hitz egiten diete ikaslei nire ahotik. Ni naiz zubia, ni naiz haien ahoa. Oraindik ez dira praktiketara joan. Orduan, nik kontatzen diet, irak tutorek zer esaten duten. Eta tutorek esaten duten gauza bada, praktiketako ikaslea laguntza dela, bai, laguntza handia, baina baita ere zama. Nola baitzateko zama, zer gaitik. Hombre, boste astetan zehar, irakasleak badauka pertsona bat gelan ikusten, behatzen eta aztertzen egiten duen guztia, hartzen dituen erabaki guztiak, eta hori askotan oso deserosoa da. Orduan hori ikasle jakin behar dute, horrek eskatzen du ikaslearen aldetik errespeto jarrera bat, hori jakin behar da. Beste alde batetik esaten duten
haien ustez ikasleen portaera nolakoa izan behar duen. Eta oso garbitze egiten dute. Eta denek esaten dute gauza bera gainera. Denek eskatzen dute ikasleak joaten direnean joan daitezela irakasle gisa. Irakaslearen kide. Ez daitezela ikasleen kolega izan, ero ikasleen konplize izan. Nahi dituzte kide. Zentzu horretan eskatzen diete mugak ipintzeko. Hau da, irakasle moduan portatzeko, mugak ipintzeko ikaslei. Laguntzeko taldea baretzen, ez astoratzen. Eskolako eta gelako arauak betearazi behar dituztela. Eta azken finean autoridadea erakutsi behar dutela. Autoridadearena ikasleek entzuten dutena dutenean ez zaie bat ere gustatzen. Baina autoridadea zentzu horretan, ez? Haien rola... Haien rolean, haien paperean egon behar dute, mugak ipini behar dituzte eta irakasle baten funtzioa bete behar dute. Laguntza, laguntzaile izan behar dute. Eta gero aholkuak ematen dizkiete, nire ahotik, berriro ere, nire ahotik aholkuak ematen dizkiete ikaslei. Eta esaten diete, lasai joateko. Hori oso importantea da, lasai joateko. Hanka sartzeari beldurrik ez izateko. Haiek ere hanka sartzen dutela askotan. Eta askotan hanka sartuko dutela haien aurrean. Orduan, berdin. Esaten diete laguntza emateko hasiera-hasieratik. Lehen egunetik espada, bigarren egunetik, seguro. Laguntza emateko. Diren modukoak agertzeko. Konfiantza izateko. Eta eskatzen dute, ba, denok nahi duguna irakasle batentzat, ez? Ilusioa eta lanerako gogoa. Eskatzen diete umorea, pazientzia, motivazioa, jakin mina. Eskatzen diete ausartak izateko, autonomoak izateko, parte hartzeko, dinamikoak izateko eta implikazioa. Eta iniziatiba. Ideiak emateko, proposamenak egiteko eta autokritikarako gaitasuna. Ez bakarrik kritikarako gaitasuna haiekiko, baizik eta autokritikarako gaitasuna. Gauza asko, baina eskatzea libre da. Eta hau guztia nahi dute, nahi dute jende freskoa, jende ilusionatua, lanerako gogoz joaten dena. Eta esan behar dut, nire esperientziagatik, lortzen dutela. Praktiketako ikasle gehienak, benetan ala joaten dira. Ilusioz beterik oso motivatuta eta asko implikatzen dira. Hau guztia... Praktikaldira joan baino lehen egiten dugun lana. Geno, egonaldian zehar, badago oso importante bat, zer egin behar dute ikasleek, zer lan burutu behar dute. Bueno, badituzte zer egin batzuk ikastetxean. Batez ere behaketa, behaketa aktiboa, ero beste modu batean esan da, egin behar dute ikastetxearen deskribapen gogoetatxua. Behaketa aktiboa ikastetxean eta ikasgelan. Ikastetxean nik eskatzen diet galdetzeko erantzuteko galdera honi. Zerk egiten du zure ikastetxea berezi. Ikastetxe guztiak dira desberdinak. Denek dute nortasun desberdina. Eta arduan, haiek lortu behar dute bere ikastetxearen ezaugarri nagusiak atera eta haiek aztertzea. Honetarako, bakarrik erakutsiko bizuet horrela, praktiketako plan orokorrean badago behaketarako materiala eta bi horri aldetako item zerrenda badago ikastetxea eta ikasgela behatzeko. Nik hemen batzu jarri ditut. Hau oso zabala da, oso luzea, item pila badaude, baina nahita dago horrela jarrita, hain zuzen ere ikastetxe guztiak direlako desberdinak. Eta ikastetxe guztien nortasuna ateratzeko item asko behar dira. Ikastetxe batean sakonduko dute puntu batean. Eta beste puntu batek ez du garrantzia izango. Eta beste ikastetxe batean alderantziz. Orduan, nik esaten diet hemendik aukeraketa bat egin behar dutela. Item guztiak begiratu eta ikusi zeintzuk definitzen duten batez ere haien ikastetxea. Hemen jarri ditut batzuk, harremanak, antolamenduak, kudaketa, dokumentuak, baina ikastetxearen arabera batzuk ero beste batzuk aukeratuko genituzke. Baina ikasleak egin behar du aukeraketa lan hori.
ikasgela ezberdin, eh? Ikasleek ikasgelaren behaketa aktiboa egin behar dute, berdin, eh? Item asko begiratu daitezke, item asko aztertu daitezke, haiek aukeratu behar dute zeintzuk definitzen duten hobeto haien gela. Nik hemen jarri dut ikasleen ezaugarriak, errutinak, arauak, harremanak, metodologia, noski anistasunaren faktoreak, bueno, segun. Baina ikasleen lana ez da behaketara mugatzen. Nere ustez, taldearen ardura ere hartu behar dute. Badakigu, bigarren kurtsoko ikasleek ez dutela programatu behar. Ez dute unitate bat diseinatu behar. Ez dute unitate bat osorik eman behar. Baina nik uste dut oso garrantzitsua dela jakitea zer den talde baten kudeaketa eramatea. Zer den talde baten ardura hartzea. Ordan nik eskatzen diet ikaslei eta tutorei noski baimena, tutori baimena eman dezaieten modu puntualean, baina askotan klasearen ardura hartzen. Egun batean izango da azalpen bat emateko. Beste egun batean izango da dinamika bat zuzentzeko. Beste egun batean izango da ariketa bat azaltzeko. Beste egun batean izango da irakurketa bat egiteko. Edo irakasleak normalean egiten dituen gauza. Era puntualean. Kanpotiko zu erraza ematen du irakaslearen lana. Baina klasearen aurrean bakarrik gelditzen direnean konturatzen dira ze zaila den talde bat mantentzea, arreta mantentzea, gauzak ondo azaltzea, guztien gana iristea, bakarrik orduan konturatzen dira zer den irakasle izatea. Baina hemen ez da bukatzen ikasleek egin behar duten lana. Nire ustez hori da ikastetxean eta gela barruan egin behar duten lana. Baina bada ikasgelatik kanpo egin beharreko lana. Alde batetik praktika teoriarekin lotu. Atzoko moduloen aurkezpenean, bitan gutxienez, aipatu zen teoriaren eta praktikaren arteko lotura. Eta nik alegin hau eskatzen diet praktiketako ikaslei. Guk, gure eskolan, gure asignaturetan, ematen diegun informazio teorikoa, gero alderatu egin behar dute praktikan. Ikusteko badela edo ikusteko ez dela. Baina alderatu egin behar dute eta alegin hori egin behar dute. Adibidez, ikasleen ezaugarriak, hartzearen errezena, eman dute psikologian, haien etapako, haien gelako umen garapena nolakoa den, ze ezaugarri dituzten, bueno, ba, horiek teorian badakizkite, bueno, ba, klasera joan eta konprobatu, abai, egia da, bira. Zortzi urteko umeak gai dira honetarako, baina ez dira gai oraindik honetarako, eroari dira garatzen hau eta hau. Ero metodologiak identifikatu, modu teorikoan didaktiketan ematen dieguna, ea identifikatzen duten klasean ero haien gelan ikusitakoarekin. Gainera uste dut gogoeta egin behar dutela. Gogoeta egin gauza askori buruz, baina praktiketara joatea, eta benetako egoera hori bizizatea aukera ona da gogoeta egiteko. Zertaz, ba, hezkuntzaz, irakaskuntzaren erronkez, prestakuntzaren beharraz, metodologiaz, eskolaren paper eraldatzaileaz, irakaslearen mugez, hainbat puntu daude gogoeta egiteko. Eta gero bada beste puntu bat, nik garrantzia handia ematen diot eta iruditzen zait ikaslek ere ondo hartzen dutela. Eta da irakaslearen lanbidera hurbiltzea. Gure ikaslek autu bat egin dute, aukeratu dute irakasle izatea. Baina ez dute ezagutzen zer den irakasle izatea. Ezagutzen dute agian irakaslearen lana teknikoki, lan teknikoa. Baina benetan irakasleak zer nolako motxila emozionala, ero motxila afektiboa daraman, ez dute ezagutzen. Eta orduan, nik beti proposatzen diet inkesta baten bitartez, ero elkarrizketen bitartez, horretara hurbiltzea. Begiratzea, hurbiletik ikustea, ez bakarri zein den irakasle baten lana, baizik eta zeintzu diren irakasle baten zailtasunak, alderdi pizgarriak, pozak eta nahi gabeak, alde honak eta txarrak,
ilusioak eta frustrazioak, oztopoak, mugak, lorpenak, konpensazioak, presioak, gizartearenak ero gurasoenak. Zer sentitzen duen irakasle batek aurrera ateratzen duenean aldez aurretik muga guztiak zituen ikasle bat. Ero zer sentitzen den ez denean lortzen. Hau da, motxila emozional hori nolakoa den. Iruditzen zait, oso hurbilketa polita dela, oso hurbilketa humanoa dela. Eta anekdota moduan kontatuko dut iazko txostenetan, 21 txosten irakurri behar izan dituen, eta gehienetan, ez ezatearen, batzuk agian ez zuten aipatzen, baina aipatzen zuten, esango nuke guztietan, ondorioa zen, irakasle guztie pentsatze zuten zen zaila den gure lana, ez dugu inolako laguntzarik, zego gorra den, zenbat lan egin behar dugun, zenbat gauzari jarri behar diogun arreta, baina inkestaren azken galdera da zen, berriro lanbidea aukeratuko bazenu, irakasle izatea aukeratuko zenuke, eta denek esaten zuten bai, borobila. Eta gure ikasleak ere horren aurre zaten dute, ostras, hau pentsatu baino zailagoa da, ez nuen uste irakasleek hainbeste lan egiten zutenik, ez nuen uste hain gogorra zenik irakasle lana, baina gehienek esaten dute, baina oraindik irakasle izateko gogoa handiagotu egin zaizkit. Orduan, oso hurbilketa nire ustez interesgarria eta polita da. Hau guztia egiteko nik tresna batzuk erabiltzen ditut. Bata da egunerokoa da, bere izenak esaten duen bezala, nik eskatzen dit ikaslei, egunero zerbaitetan jartzea arreta. Egunero gertatzen diren gauzen artean bat aukeratzeko eta hor jartzeko arreta. Batean izan daiteke disiplina arazo bat nola konpontzen den, beste batean izan daiteke ikasleen arteko harremana nolakoa den, beste batean izan daiteke irakaslearen eta ikasleen arteko harremana, beste batean izan daiteke generoari ero ezkidetzarien baten zaion garrantzia, beste batean izan daiteke beste askotan metodologia, nola ematen dute gai bat, ero proiektu bat, ero dena delakoa. Egin behar dute hori idatzi eta horri buruz, pentsatu, iritzia eman, lote horiarekin lotu, proposamenak egin, nahi dutena. Egunean bat, 25 egunetan joaten dira, 25 behaketa dituzte. Baina gero badira egunero gertatzen ez diren gauzak, eta dira gertaerak, hain zuzen ere. Ni gertaera bereziak deitzen diet, goizian behin gertatzen den zerbaiti batxango bat egiten dute, museo batera joaten dira, antzerki batera, ama bat, eroaita bat joaten da, esperientza bat eroipuin bat kontatzera gelara, edo idazle bat doa bere novela aurkeztera, eta hori ere registratu behar dute. Bostate astetan zehar, egon daiteke bat, ero bi, ero iru, gehienez. Elkarrizketak oso importanteak, irakaslearekin, haien tutoriarekin egin behar dituzten elkarrizketak lanbidera hurbiltzeko, eta baita ere, irakasleak hartzen dituen erabakien arrazoiak zeintzuen jakiteko. Zergaitik egiten duzu hau, zergaitik esan diozu hori, zergaitik orain azalpenaren ondoren egin duzu hau, zergaitik guztiak. Bilerak, oso garrantzitsuak, zuzendariarekin, ikasketa buruarekin egiten dituzten bilerak, ikastetxea ezagutzeko. Eta azkenean eguneroko pertsonala, baina esan behar dut, tresna honek ez duela inolako arrakastarik, ikaslek ez dute egiten. Eguneroko pertsonaren helburua da, ez bakarrik kontatzea, ero behatzea, zer ikusi dudan, edo zer egin dudan, baizik eta zer sentitu dudan. Egia da gero txostenean askutze egiten dutela, sentitu dutenaz, baina ez dute egiten modu sistematikoan. Ja pasatzen gara azken fasera, egonaldiaren ondoren, txostena, ikasleen kezka, behin praktiketatik etorri direnean, txostena. Nik uste dut tutoriaren lana dela, txostena egiteko gida argi bat ematea. Ikasle askok badakite txosten hon bat egiten, baina beste ikasle askok ez dakite txosten hon bat egiten. Eta iruditzen zait hau dela, momentu ezin aproposagoa irakasteko txosten bat nola egiten den. Orduan, atalak,
zeintzu diren txosten batean egon beharren atala. Ba, egon behar da aurkibidea, egon behar da sarrera, egon behar da gorputza, egon behar da ondorioa, valorazioa, eranskina nola jarri, eta bar. Atal bakoitzaren edukia zein den, zer jarri behar den sarreran, zer jarri behar den ondorioetan, zer jarri behar den valorazioetan. Eta bar, valorazioa. Bai, gogoeta. Gogoeta, hau da, ni bete zaten diet, niri ez dit balio deskribapen utxa. Nik ez dut txosten aseptiko bat, nahi. Baizik eta gogoetaz betetakoa. Gogoetaz iri ditzen diot. Ba, dato bat ematen dutenean, dato ustez objektiboa ematen dutenean, bale, eman dute, eta nik beti galdetzen diot. Bai, eta? Adibidez, adibide simple bat ematearen. Ikasle batek ipintzen badu, nire ikastetxean, irakaslegoaren 180 ez egonkorra da. Eta? Horrek ze ondorio dauka? Pentsatu behar da ondorioetan. Ondorio bat izan daiteke, ezin dela etapa osorako proiektu bat planifikatu. Adibidez. Edo patioa, etortzen direnean, patioak neurtzen du eta bi porteria ditu. Eta? Eta? Horrek ze, zera egin dauka? Nola erabiltzen da patioa? Zertarako erabiltzen da patioa? Eta futbolian jolastu nahi ez duten ikaslek zer egiten dute patioan? Patio guztia balin bada futbol zelai bat. Bueno, beti gogoeta alde horretatik. Ondorioa. Datuaren, datua eta datuaren ondorioa. Eta gero kritika eta autokritika. Kritika eraikitzailea, proposamenak. Hau horrela ez, nik egingo nuke, nik ikusi du, nik ikasi du, teoriak dio. Eta gero adirazpena, nik adirazpena izango da, hizkuntza ez normalizatu bat dugulako, baina adirazpenari, eta gero hizkuntza da, esperientzia partekatzeko dugun tresnari baliotsuena, orduan izaten dira, eta adirazpena zaintzeko, hizkuntza zuzena, egokia, jatorra, irakurtarriza, eta bar. Eta gero valorazioa. Valorazioa txostenaren barnean dago, baina hemen azpimarratu nahi izan dut valorazioa, hori delako agian gogoetarako, ero gogoeta errazen onartzen duen atala. Valorazioa ez da esatea oso ondo egonez praktiketan, ze jatorrak irakasleak, ze ondo hartu nauten, ez, hori ez da valorazioa. Nik zaten diet, dedikatioan ebaduzu ipini txostenaren hasieran. Valorazio bada esatea ze aldaketa eman den niregan praktiketara joan aurretik eta praktiketatik aterata. Hau da, ze aldaketa pertsona, ze garapen pertsona, ze garapen akademiko, ze garapen profesional eman den, zer ikasi dut, zertan trebatu naiz, zertan trebatu behar dut, zertaz konturatu naiz, zer pentsatzen nuen lehen hizkuntzaz eta zer pentsatzen dut orain, zein da eskolaren funtzioa, bueno, hainbat gauza. Eta, bueno, horri garrantzia handia ematen diogu, gero puntuazioan ere bai. Bueno, oso azkar, formazio ikastaroak eta mintegiak erabiltzen ditugu, hau guztia egiteko, orduan, formazio ikastaroan, ba, ikastetxak, esango dut, ezin dut bitzonekin, ikastetxetako informazioa ematen dut, baina ez, ikastetxe horretara doazen ikaslei bakarri, baizik eta ikasle guztiei, ikasle guztiek entzuten dituzte beste ikastetxe guztietako informazioa. Horrela konturatzen dira, ikastetxe mota asko dagoela, oso desberdinak, hori oso aberasgarria da. Gero lehen ikusi dugun, tutoren eskakizunak eta tutoren aholkuak, praktiketan egin behar dutena garbia saltzeko, beak eta aktiboa egiten laguntzeko, tutoriak ikastetxea ezagutzen badu, lagunduko die, behaketa egiten, eta esaten zertan jarri behar duten arreta berezia ikastetxe batean ero bestean. Eta gero, niri gustatuko litzaidake, ez du lortu asko, baina gustatuko litzaidake, formazio ikastaroak aprobetsatzea gogo eta kolektiboak egiteko, hezkuntzari buruz, baina hori oraindik erronka bada. Eta mintegietako lana, berdin, mintegiak erabiltzen ditugu esperientzia konpartitzeko, eta hori asko gustatzen zaie kontatzea eta entzutea, eta gainera oso aberasgarria da, batik esaten du, bera nire irakasleak horrela konpontzen ditu disiplina arazoak, nireak horrela, nire irakasleak hau egiten du, nireak ez, nire umeak, orduan
hori oso hori oso polita da. Eta gero aurreratzen dituzte lan teorikoak. Gero txostenean eman behar dituzten hainbat lan teoriko mintegitan egiten dituzte. Hori iaz ez genuen egin, baina aurten horrela egin dut eta datorren urterako planteatuko du segurienik entregable moduen. Hor da, mintegi batean esaten die, bueno, datorren egunerako ekarri zure etapako umen ezaugarriak, ero garapena. Eta ekartzen dute eta nik zuzendu egiten dut eta bueltatzen dizkiet zuzenduta. Esan ez bira, ba, hau oso ondo, ero hemen sakondu behar duzu, ero hemen falta zaizu garapen emozionala eta din horretan oso importantea da, zuzendu egiten dugu. Ero ekartzen dute hirugarren asterako argazki, ikastetxearen argazki bat. Nik ikusteko argazki hori osatua den, ero bakarrik hitz egiten duen espazio fisikoaz. Espazio fisikoaz hitz egiten badu, bueno, ba, zerbait gehiago, edo egiten duen bakarrik deskribapena, edo egiten duen deskribapena eta ondorioa, deskribapen gogoetatxua, bale, patioa, eta gero gogoeta sustatzeko erabiltzen ditugu, baina esaten dut, hau da oraindik uste dute ez dudala findu tresnaren bat, gogoeta egiteko, praktika eta teoria lotzeko, alden neurrian, valorazioak egiteko, hemen ere eskatzen diet, hori ere entregable bat bezala izan daiteke, valorazioaren hasieran nik ikusteko ea valorazioa zer den ulertu duten, eta azkenean txostena egiteko arauak adosteko, eta txostenaren atalen balioa adosteko. Berrir bainalari pasako diotitza, tutorizazio honen valorazioa egiteko iaz pasatu genuen inkesta bat, eta aiparketu. Eta hortik atera dira ondorio batzuk. Bai, bueno, hori, esan bezala valorazioa hemen agertzen dena atera dugu azken mintegian egindako inkesta batetik, inkesta bat pasatu ziguten, non baloratu genuen formakuntzan eta mintegietan egindako lana, ez? Eta bueno, orokorrean ikasle gehienek positiboki baloratu genuen han egindako lana. Batez ere, gero konturatu, hasieran igual, ez ginen konturatu, benetan zertarako ziren, baina bukaeran bai, eta konturatu ginen, praktikumerako prestakuntza ona direla, benetan han denbora aprobetsatzen bada, ez? Baita ere, asko gustatu zitzaigun, hori, gure esperientzia kontatu, eta beste ikaskideen esperientziak entzutea, azken finean konturatzeko, norbera ikastetxean bizitzen ari dena, ez dela denek bizitzen dutena, eta egoera ezberdin pila bat daudela, eta orduan gure etorkizuneko lanbidean ere, pila bat egoera ezberdinekin aurkitu algarela, ez? Gero baita ere, txostena nola idatzi argi geratu zitzaigun, formakuntza eta mintegien lanaren bitartez, eta azken finean ikastetxera segurtasun gehiagorekin joan ginen, babestuak bezala sentitu ginen, eta hori azkenean positiboa da. Ez dute, beste bat da. Beste bat igual. Hau da. Buelta atzera. Atzera. Bereziki baliogarria eruditu zitzaigun, hori, kezkak argitzea eta praktiketako helburuak finkatzea. Ze, badakigu praktikuma egin behar dugula, baina hasieran ez dakigu ondo zer den, Eta ikasle askoren inkestetan agertzen zen, askori gustatuko zitzaiola praktikak egiteko zentro aukeratzeko askatasun gehiago izatea. Hau da, arabatik kanpo egin ahal izatea. Ez, baina agertu zela inkesta askotan, orduan ba. Eta bueno, nire balorazio pertsonala, formakuntza eta mintegiak onak eta egokiak izan ziren. Txostena betetzeko gida ona zen, batez ere oso argia zelako. Eta irakaslearen aldetik, egin beharreko lanaren irizpideak ondo finkatuta badaude, azken finean ikaslearentzako errazago da lana bideratzea, gero bakoitzak egiten du bere testua, bere sormenarekin, eta baina irizpideak finkatuta egoteak asko laguntzen du. Eta formakuntza eta mintegiak beharrezkoak dira praktikaldiari probetxu gehiago ateratzeko.
Eta praktikun bata, orokorrean, ba, uste dut esperientzia beharrezkoa dela gure formakuntzan, unibertsitatetik atera, eta ba, hori, realitatera hurbiltzeko zuzenean, ikusteko gai izango garen horrelako lana egiteko, edo ikusteko behar bada, ba, ez ditugula ikasketa gainongi aukeratu. Eta bukatzeko, ba, esan, behaketa egiteko niri oso baliogarria egin zitzaidala plan orokorran agertzen den behaketarako materiala, bi horri aldeko fitxa hori. Ze hor pila bat lehen esan bezala, ba, pila bat item daude, eta ba, nik egiten nuen zen egunero bat aukeratu, eta egunero horretan fijatu. Orduan ja, praktikuma bukatzean, ba, txostena idazteko informazioaren 80%-a ja badaukazu jasota. Gero egin behar dena da, ba, txukundu eta hoxe. Bueno, nik eskerrak eman behar dizkio, esan duen guztia ona da, baina ez da ala. Ez da, zaterako, ni mintegietan eta formazio ikastaroan ditudan hainbat asmo ez dira betetzen. Adibidez, gogoetaren eta praktika teoriaren arteko loturan. Iazko inkestetan, egia zen oso gauza txar gutxi agertu zela. Bat izan zen, bueno, irakaslei bere lanbideaz hurbiltzeko egin genuen inkesta bat, eta ordu pila bat eman genituen inkesta egiten, eta ikasleek esaten zuten, bueno, ba, alperrikako lana zela. Eta aurten ez dugu egin, aurten iazkoa pasa diet. Zuek egindako lana, pasa diet, nahi duzu aldatu, zerbait, baina, bueno, haien kabuz. Baina egiten zuten beste kritika bat zen, kendu beharko nukela, txostenetik eta lanetik teoriaren eta praktikaren arteko lotura. Horan, ez dakit, proposamen hori den, ezaielako baliagarria eruditzen, eroso zaila egiten zaielako. Hor, zalantzak ditut. Egia da, hori oso zaila egiten zaiela eta gogoeta egitea ere oso zaila egiten zaiela. Eta ez dut jakin, hori aitortu behar dut, ez dut jakin mintegiak aprobetsatzen hori egiteko. Iruditzen zait, tresnaren bat falta zaidala hori lortzeko. Talde txikietan galdetegi moduko batzuk, gogoeta bideratzeko, ero zuzentzeko, ero hori ez dut lortu, baina jarri dut asmoetan dagoelako. Eta uste dut, benetan uste dut, egin behar dela. Oso egoera aproposa dela, eta gainera kolektiboa, errealitate desberdinak ikusten, eta iruditzen zait oso importantea dela. Baina, benetan, gauza praktikoetarako, bueno, gertatu da nahiko eredu ona. Eta iazko txostenak, pare bat kenduta, esango nuke oso onak izan zirela. Taldea ere berezia zen, oso ona. Talde guztietan ez du berdin funtzionatzen, eta esan behar dut iazko taldea izan zela niretako opari bat. Eta oso talde ona eta lanak oso onak. Eta bukatzeko, nik errepikatuko ditut hasieran egin dudan eskaera eta eskaintza. Eskaera da, bueno, ba, proposamen hau hobetzeko, iradokizunak eta oharrak eta kritikak ongi etorriak izango direla, hemen ez dugu tokiri, baina eskolan egunero egoten gara elkarrekin, orduan edo zer gauza nahi baduzue esan, ero kritikatu nik eskertuko nuke. Eta alde berean eskaintza, baliagarria baldin bada, eredu hau, ba, zeuena da. Eta nik, bueno, hau konpartitzen dut jende guztiarik, eta eskarrik asko.